pixkanaka. Aulkian eseritzen. Eta kontrakantxa pixkanaka. Garbitzen ere bai. Hemen jendea pilatu egiten da. Gainera normalean diren eserlekuetatik barrurago ere kontrakantxan beste bi aulkilera jartzen dituzte. Eta kontrakantxan leku gutxixiago izaten da beti ere. Baina pilotalekua benetan dotore dago. Orain partida dotorea izatea falta. Eta horixe gure esperantza. Lehen batak eta besteak jokatutako partiden laburpenak eskaini dizkizuegu. Baina nahi baldin baduzue, batak eta besteak orain arte jokatutako partidetan izan dituzten emaitzak ere eskainiko dizkizuegu. Aimar Olaizolak jokatu behar izan dituen partidak hauexek dira. Lehendabizi Imazen aurka jokatu behar izan zuen. 22 eta 5 irabazi zuen. 5ean utzi zuen González ere. Gero Patxi Eugiren aurka 22 eta 9. Orduan hasi zen jendea Olaizola bigarrenak zer egin zezakeen pentsatzen. Abel Barriola txapelduranen aurka 22 eta 2 irabazi zuen. Ruben Belokiren aurka tanto batez, esku bakarrarekin baina irabazi. Eta gero Patxi Ruizen aurka 14 eta 19 irabazten zioala erretiratu egin behar izan zuen. Patxi Ruizek berriz hauetxek lehendabizi Goñi hirugarrenari 22 eta 9 irabazi zion. Lasari asko kostatuta 22 eta 20. 8ean utzi zuen gero Agirre, askoz ere garaipen errazagoa. Belokiren aurka Logroñon 22 eta 12 galdu zuen. Barriolari orain arte egin duen erakustaldirik bikainenean 22 eta 14 irabazi zion. Eta esan bezala Olaizolari irabazi egin zion, berez emaitza ofiziala 22 eta 14koa. Baina 14 eta 9an amaitu zituzten lanak Olaizolak segitzeko modurik izan ez zuelako. Eta bi pilotariak badoaz kantxa erdira. Inigo artekariek zer diote? Lehen Benjamin Azkano esan diguna 350.000 kantatuko dute partida jokatzen hasi horretik. Eta sakea Aimarri tokatu zaio. Sakea Aimar Olaizolari egokitu zaio. Beraz, dirua eta pronostikoa ez ezik, sakea ere alde izango du goizutarrak. Patxi Ruiz ere ez da muzin egiteko pilotaria. Bazterrean uztekoa. Doain ikaragarriak dituela aspaldi erakutsi zuen. Eta zenbait gauzatan Aimar Olaizola baino hobea ere bada. Sakatzaile hobea da. Indar handiagoa ematen dio aintzat pilotari. Eta golpe freskoagoa ere badu eskuinez. Baina Aimar Olaizola hain da osoa, hain da pilotaria, sake eramale ikaragarria, erabat hausten ezpaldima da. Hoi bakarri ez da askoz gutxio galtzeuna, opari gutxio diteuna. Patxi Ruiz galtzaileagoa dek. Baina hori izan dakena ala, eskubi sakatzaile ikeragarriek eta gero eskubi ikeragarri biziede Patxi Ruizeke. Hemen eskubi hotzeko garen eman zizio galantak. Asier Olaizola azkar dutxatu eta kantxan da, bere anaiaren aldamenean, lehen epatu dugu, gaizuetatik, Lizarratik, baina askoz jende gehiago etorri dara, baina agerian ditugun 3 pankartak, Patxi Ruizen aldekoek zintzilikatu dituzte. Hortxe bat, Patxi Ruiz zurekin gaude txapeldun. Beste bi ere badira, denak Patxi Ruizen aldekoak. Baina ikusleen artean
Goizu taldetik jende gehiago bildu da Donostiara Lizarratik baina. Pilota aukeratu du dagoeneko Aimarrek eta Patxi Ruizi eman dio. Bostetik pasatzea kostako dela esaten zuen Patxi Ruizek, baina hau argi pasako dute. Azken urteetako palmaresa duzu irudiotan, 81an eta 12an Galartza hirugarrenak irabazi zuen. Behin hoiek biltzen hasita 89koa ere esan beharko dio, Joxan. Listetik kanpo agatxerek. Hoi aspaldi izan zen zinera. 89an Tolosa irabazi zuen, 90an Retegik berriz ere, ondorengo bi urteetan Galartzak, 93an Retegiren azken txapela, 94an Arretxek, 15an Belokik, 16an Eugik, 97an Arretxek berriz, 98an Belokik, 89an bi txapelketa izan ziren, adostasunik ezean enpresa bakoitzak bere antolatu zuelako, Asegarzerena Belokik irabazi zuen, Eugirena, Asperena berriz Eugik, 2000koa Belokiren aurka Eugik, 2001koa Eugiren aurka Belokik, eta 2002koa Belokiren aurka Barriolak. Aurtengo bi finalistak berriak dira, elkarri bostekoa eman diote, eta Aimar Olaizolak aterako du norgehiagokari hasiera emango dion sakea. Lauan punpa, atera du Aimarrek. Airez jarri da Aimar. Nola sarture, ze lekutatik. Errestoa bikain izan dalako. Baina lehenbizikoan horrela jartzea espero alu, Baina bazpare, ikusi dek esku behotzeko nebai, golpeatia zaiola sakatu de nahiko ondo indik. Ez normalen sakatzen duen velozidadekin da ziztukin, baina golpea ondo tiraziok, baina ez di nahiko, bazpare gauzek zehatze baiz daizkio, okertze baiz daizkio ere, partidu motzan nahi dula, esan nahi dik. Baina, lehenbiziko tantoteiko okertu balitza izkio bezala ikusterik nik genien, espero. Partidu hasi horretik 300.000 kantatu eta horixe da hemen diru zaleak, apustu zaleak jokatzen aritu dena. 300.000 azpetik jakina. Beste bat ere atera du Olaizolak. Ruizek erresto bikaina, lekutatik sartu behar izan du. Eta oraingoan urrunagotik sartzera behartu du. Urrunagotik beti gurutzatzea ere zailagoa izaten da. Aurrekoa baino errazago iritsi da. Baina beso bakarrak hil, hoi. Horre iritsi eta gerri sartu behar izateik eta... beso soilarekin. Gerririk sartu gabe, makurtu gabe. Baina hortire sartu inbertzin, Ogaine, erresto ikeragarri izan da. Lau kuadrotik. Erresto oso nahi izan da. Lautik sartu da hasi Aimar Olaizola. Eta... lau pilotaka datan, 2 eta 8 aurretik. Lautan ez, 6tan. 2 eta 8 aurretik. Aimar, lau bereak, denera 6 pilotaka da. Zazpigarrena hori izan da. Orain botez. Deja da oso arroa. Patxi Ruiz. Galanta eman dio. Botez. Saiatu behar Aimarre, gurutzatua izan delako, eraman. Berriz ere atzera Ruizek oso bizi. Ongi Aimar. Txokoan deja da, Igerri egin dio, bigarrenean iritsi da ordea. Bat eta bi, Patxi Ruizek izan duen aukera Aimarrek emandakoa izan da. Eta Joxan, nik egia esango diat, nik Aimar hobeto espero nian. Ez dut normala, lehenbiziko bi aukeretan airez jartzea eta gero egin duen dejada egitea. Nahi hori gutxina guztatu zatak, erdi-erdiko pelota, lauta ardin eta dejada egitea. Aurrekoa sikera ulertzen dit, partidu motzan nahi dit eta doa ikeragarri, izkik ezkerrakin ikeragarri ondo manejatzen dik, hor konfiantza ikeragarri izaukak eta arriskatzea eta sakeueltan ezkerre saltzea hoi gehiago entenditzen dit. Baina, hoi nahi etzata gustatu. Hor lautarrin eskubit, pelota sano-sanoa hartu noen dejada induneen.
Eta geho bi doa ikeragarri gabitizkie, Patxi jokatzeko zeok, gaur ondo ez hartago eman dizkio. Bai galantak. Eta defensare bai, Aimarrena, hori izan behar dik, ikeragarri hemen ezkerrez. Atzeraka etorri. Baina eskubioi. Nik uste partidun zehar behartzea balima eta hemengo be burukin dauken tensiokin da finala jokatzen nahi dela kontun hartuta, nik uste golpea botatzea behartzea balima bezatu gaula, eskubiz. Nik ala pentsatzen dit, ala pentsatu nahi dit. Ala den, atera du Ruizek. Erki erantzun dio Olaizolak. Txoko handeja da zoragarria. Bina. Ongi erantzun dio Aimarrek, baina Patxi Ruizen sakek indarri ikaragarria izaten dute eta hor bostean jartzea ez da erresa. Eta deja da polita, Deja da oso polita izan da. Ongi neurtua, azkarra egina gainera eta Aimar desente urrutu zegoela. Egin apustu pilota zaleok, 9-6, 29-23 deitu, edo igorri mezua. Albaitarinen, 5-5-0-6-ra. 600 euro, gaur 300 ez. 600 irabaziko ditu, suerte dunak. Lehen da bizi asmatu egin behar da. Eta gero suertearen laguntza izan. Eta 2-huts galtzen hasi baldimada ere, orain 3-2 aurretik da Patxi Ruiz. Oso bizi atera du, azpitik, baina abiada ikaragarrian, Aimarrek ezin izan dio erantzun. Eta guain etzeo dudik, apustuke jo ingo ziela goti gainea, Aimar ikusita, eskubikin ez du lajo nahi. Eta Patxi ikusita. Patxi ikusita, Patxi hasiera oso naman zio. Azpitik atera du oso laburra, eraman Aimarrek eskuinez. Ruizen eskuinkada indartsua, eutsi Olaizola. Atzeraka etorri behar Aimarrek. Edarki eutsi dio. Eskuinez arroago, baina bikain. Patxi Ruiz, egurrean. Ongi gurutzatu du Aimarrek, baita Patxi berak ere. Boleaz orain. Erditxoste egin dio Aimarri eta eramaterik ez du izan. 4-2 eta badago hemen gaia. Haze tantoa jokatu duten batak eta besteak. Eta gaur Patxi Ruiz jokatukotako partidutan guztitan baino lautantotan gehiago gustatu zatak. Eta Barriolaren kontra 8-tik 20 joan zen hartan ere sekulako erakustaldia egin zian. Eta Aimar egin dizkoen aurrego bi tantoke erresto bikaino izan dituk, beha itziki ez dut izan. Etenaldirik ez du eskatu Olaizolak, baina zintzurra bustitzera etorri da. Eta ze burrundara dagoen hemen. Hor duzu Asier Olaizola, Mantsoagatik dutxatu da. Pilotazaleen artean multzo handi batek Aimar dio. Beste multzo batek. Multzo txikiago izango da agian, baina ozenean paretsu. Patxi erantzuten du berehala. Ez da animo faltarik inorentzat. Ruizen sakea.
Aso Aimarrek. Gozatu gabea, baina leku txarrera doa. Ongi eutxu dio Aimarrek. Deja da, ongi engainatu du. Bai, deja atzugin behar ezke, gainantzen beti atzen zaio tendek, eta harta garbi jokatuko litxokek, eta gaina ondo ateatzen naiz ezkiok, ondo iken da hoi sinale hona izaten dek, aurreneko deja da askotan partidu bat manoan markatzen dut. Gaizki ateatze bat zaik, goikea duten dek, eskue moztutze zaik. Bi egin ditu eta biak oso onak. Oraingoa etzen aurreko hartan bezain aukera ona. Baina ondo engainatuz, gorputzekin. Baina batez ere engainatu. Horixe egin du ongi. 5-2 eta favorito ez dena aurreratzeak beste bizitasun bat eman dio partidari. Gatxu! Zelan? Arturo Patxerrizen luze sakatzeko egin du dio, luze sakatzeko. Aurrekoak laburrantxean atera ditu, azkena behintzat. Ea orain honetan Jaramonik egiten dion botileroari. Ez da oso luzea izan. Aimarrek normalean horrelako pilotei eutxi hoi die. 6-2. Patxi Ruizek bi egin ditu sakez. Olaizolak egin dituen biak sake buelta aprobetxatuz egin ditu. Azken 6 tantoak Ruizek eginak. Dirua parean oraintxe. Jaun Andreok, partida hasi denetik 10 minutu terdi besterik ez. Hasieran harrika dirua Olaizolaren alde, dagoeneko partu da. Atzera Ruizek. Eutxi Olaizola, garro-arro. Ruiz. Ez du erabat gozatu. Haidek, oain pixke behartu nena galtzen hasianen eskubikine, haidek, Geixea okiratzen, Bai. baitea. Hor deja da urrutitik egindakoa, Patxi Ruizei bikain eta tanto. Tanto. Deja da hau ere. Fede handirik gabe egina izan da. Eta kantxara txamponak. 7-2. Eta lehen da biziko etenaldia Aimar Olaizolak eskatua. Iragarki eitartetxo bat egingo diegu, ez urrutira joan, oraintxe arte.
Pilotazaleak Oiuka, Patxi Ruizen jarraitzaileak arrotzen hasiak, baina oraindik Jesus atajuan dago 22. Oraindik badu zer esanik Goizutako pilotari handi honek. Aimar ez dago ongi, hori garbi dago. Aimarren eskuina 150 dago gehienez. Baina Aimarrek baldintza kaskarretan ere pilotari handiei irabazi izan die. Eta hemen ez da oraindik deus erabaki. Ez da gutxia horik ere. Hau sake latza da. Haze erantzuna eman dion Aimarrek. Ikaragarria. Deja da arroa izan da hau. Iritsi egin da Aimar baina ez du bildu. Eta hor ikusiek zeikara duken, errez iritsitak geho. Eta zeikarakin golpea bota ion. Deja da izan da baina arte Patxi Ruizek egin dituenetan kaskarrena. Batetik ez du ezkutatu eta bestetik aurrekoi eman dien indarrik ez dio eman honi. Oraintxe ikusiko dugu sake errestoa ikaragarria, hori bai. Gero dejarra arro egia izan da. Baina Aimar iritsi, baina beldurrez. Eta orain arte ikusi duguna gauza bat erakusten du. Orain Aimar dagoen bezala baldin badago, duela 2-3 aste nola ote zegoen. Eta orduan zegoen bezala egonda ere, baziren agintarien artean jokatu nahi baldin bazuen ukatzerik ez zegoela ziotenak. Berak nahi izatea gauza bada, baina errenari ere utzi orduan. Ez, pelotariatek nigoi garbi zeukeat. Da urdun esan, erabakitxarren hau ez izan duen da gaurre jokatzeko munetzeo. Eta behin enpresak eta atzerapena eskatuzkoetan beste denbone honezko hobea de pelotariatek entrenamentu honakin eta konfiantza hartutako urdun jokatzea. Behar duen denbora ematea. Behin hortazkeo. Behar duen denbora ematea. Gauze gaizkia da jo, gauze gaizkin dituk eta behin hortazkeo hobea de pelotari ondo daula jokatzea. Ea zer gertatzen den tanto honetan, Patxi Ruiz, atzera, Aimar Olaizola, airez defentsan. Kanpora joan zaio hori ere, gauzak okertu egin zaizkio Goizutarrari. Ongi ez dago, baina batzutan ongi egon ezarren aurkariak estutu izan ditu, bere honetik atera, bere lekutik atera izan ditu, gaur ezin du. Eta besoari heltzen ari da berriz ere. Aimar Olaizola orain arte disimulatu du, baina orain besoari heltzen hasi da, eta Aimar ez dago ongi. Eta gauza da, pilotari bati 180 edo 180 dagoela jokatzen ustea. 180an 11 pilotari jokatu izango dute, baina 130an ezin da jokatu. Eta Aimar orain dela 2 aste, pentsazazue nola egongo zen, orain dagoen bezala baldin badago. Eta berriz dio berrua ez da berea, berak jokatu nahi hortan. Bere burua pixka bat engainatzea eta agintariak presionatzea normala da. Baina gainetik agintari bultzatzea, hori oraindi itxusiagoa, oraindi larriagoa. Eta partida hasi aurretik ere esan dugu, ea behintzat inork minik ez duen eta partida on bat eskaintzen diguten, baina ni lehenbiziko tantoan ere pixka bat larritu naiz, kolpetik airearen bila, bigarnean ere bai, eta hirugarnean oraindik garbiago ikusi da. Lehenbiziko aukeran eta aukera oso ona etzela, dejada kaskarrura, eta handik aurrera ezinean dabil, eta Aimar dagoeneko hasi da besoari heltzen, eta Aimarren besoa ez dago maila hontako pilota partida jokatzeko. Eraman Aimarrek, Patxi Ruiz. Ez du gozatu, leku txarrera joan zaio Aimarri, baina besotakoan eutsi. Deja da hile dobizi, leku txarretik, iritsi egin da Aimar beste erromeste, atzera Ruizek. Aimar atzerak dator, ezin. Pilotaren norabidea ere galdu du, hor atzerak azetorrela. Patxi Ruizen dejada ez da bat ere egokia izan. Oso urrutitik egindakoa izan da, Aimar Olaizola bere paretsu zegoela, baina Aimarrek askoz aukera hobea zuela,
Begira zer egin duen. Hau izan da Patxi Ruizen dejada. Bere pare-parean zen Aimar. Erraz iritsi da, baina berak ere ez errez. Eta gero atzeraka etorri behar. Ezinezkoa. 10-2, baldakizu ezena pilotaka datan, 77 pilotaka datan. Eta ia erdilanak egin ditu aurretik doanak. Bi pilotariak aulkian dira. Sakea berreskuratzen saiatu beharra dauka Aimarrek Alba Itarinen. Zenbat eta lehenago, orduan eta hobe. Berriz ere, sakea berreskuratu ezkero. Nahiz eta indarri gabe atera, behintzat luze ateratzen saiatu, eta sake bueltan honek lautik ere arriskua dauka, eta horixe lortzen saiatu beharra dauka. Eta Jokin Errasti zer dioen, bueno, Jokin gehien txunak harrituta, lehen da biziko pelota zotila Aimar arriskatzen, eta horrek esan nahi zuen eskubia ez zuela behar bezala. Bai ez, nik uste denok espero gendula behar bada Aimarrek esku hori hobeto edukitzea ez, baina orain arte behintzet bildur handiekin bezu ez dio rekorridoik ematen, da Patxi komodoa da jokatzen da bizimodu komplikatu gabe ez, nik uste dut buelta handi eman berko dula partiduek Aimarrek jokatzeko eran partidu hau gorri izan behar behar du. Karrezko Jokin Errasti, pelotariak gu bezalaxe, Arri eta Azur, Aimarren besoaren egoera ikusita. Bi etenaldi eskatu ditu Olaizolak, Patxi Ruizek aurkariarenak probestu bai, baina berak bater ez du galdatu. Doa Lizarrako pilotaria. Luze, gurutzatuta. Erki eutxi dio Aimarrek. Baina handik eman egiten dio Ruizek. Aimar. Eraman, gainean da, Patxi Ruiz ezkerrez jarri da. Eskuinkada bikaina. Eraman Aimarrek. Atzean geratu da Aimar. Eskuinez, arro, eutxi. Azez hartakoa. Eutxi Aimarrek horri ere, Patxi Ruiz, Ormadikoa oso gaizki egina. Aimarrek ere ez du behar bezala aprobetxatu. Txokoan deja da, iritsi eginda Patxi Ruiz. Eta Aimarren buruz gain pasatu dio. 3 eta 10, tanto gogorra jokatu dute. Pilotariak atseen hartzera datoz, beste etenalditxo bat egingo dugu, oraintxe arte. Ez dago iragarkietara jo beharrik, oraintxe bertan jakinerazi digutenez, beraz partidaren amaierara arte hitzari eutxi egingo diogu. Bi pilotariak aulkian. Hauxe izan da Patxi Ruizek galdeginiko lehen etenaldia. Eta Arturo Arbizo botileroaren esanak entzuten ari da. Albezain lasai. Auskoa berritu nahirik. Aimar berriz Asierren aholkuak entzuten. Eta Asierren aholkuak zuzenak izango dira, baina egin nahi duena egitea zaila egoera horretan. Oskar Lasa du orain ondoan Inigo, aurrera. Oskar hau inork ez zuen espero. Inork ez zuela hau espero. Ez, nik uste dut, Aimarra da jogatzen eskubiak egin justo xamai da ematen oso gutxi, bildura sokin, eta ez genuen espero partidu hau. Hasieratik gainera, lehen da biziko jokaldian ikusi da, ezkerra sartzeko asmoa zaukala, beraz arriskatzeko asmoa. Bai, guztien ezkerrakin ezin dela partidu bat irabaziz, Patxire bai da jogatzen ongi,
Eta nik uste dut Aimarrek eskubilekin eman behar dugu gehiago bestenaz partidu hau horrexi fanko da. Eta Gasteizko partidua Patxiri ondo etorriko zitzaion, orduan esku batekin irabazten ari zitzaion Aimar, eta gaur esango zuen, horrelakori gertatzen bada berrik ez da horrelakori pasako. Nik uste dut partidu guztiak desberdinak ez, Bitoien fronton oso bizia da, hemen Patxi jokatzen du gehiago, da fronton lasaioagoa, eta Patxi jartzen dabe gehiago, eta nik uste dut partidu hau oso okerrez dau jartzen, Patxi dut da favoritoa. Eskerrik asko Oskar Lasa, 3-10, Aimar sakea berreskuratu eta horrekin batera pelota aldatuko du. Sakea berreskuratzea garrantzitsua da oso Aimarrentzat. Hemendik aurrerako jokoa horretantxe oinarritu beharko du. Sakez ahal bezain luze atera, Patxi Ruizi ezkerrez erantzunarazi albaldin badu. Eta gero, Didan, hasieran ezkenekien nola zegoen, eta orduan ni neu pixka bat harritu naiz, baina orain harrigarria beste edo zer izango ditzateko, orain badakigu horren bila joango dela. Garbi zehozengo du. Eta pelotari eta hola, unen eri onda, unen arriskutsu izaten dugu, eta Aimar gehiago, Aimarrek luzean zen sakatzera asmoatze bali maduk, hor konfiantza ikeragarri ezkerrakin, eta hor eri hortan arriskutsu ikeragarri, Patxi Ruiz oain arte oso ondo jokatu di, baina lekuti atea lezakek. Bueno, eta dirua lehen aipatu dugu, 300.000 hasi dela, oraintxe hasi dira, telefono deiak, batetik besterako oiuak, eta ea Landak zer duen. Bueno, Landa, diru pixka bat mugitzen ari da orain, ez? Diru pixka bat ari dela mugitzen. Jendea ez du aurretik jokatzen hasi, porque bea ikusi arte eta ez da ondo atera, eta horretik. Hala ere, aldatu da, ez? Aldatu da, ziro aldatu da bai. Beraz, badakizue, mugimendu handirik ez da, karrasi batzuk bai, baina diru askorik ez omen da jokatzen ari. 11 afari jokatuko zen, azterretan, baina Horretxen falta bilatu izan dut, bilatu eta 15 egunotan beste kontuik ez dut izaten, normalen finalanen, bai tertuli guztitan, soziadetan, tabernatan, leku guztitan, eta guie bai, jende asko galdetzen zigo kolakotan, baina 15 egunotan isilik egon, goztuin baita, normala, goztutzea, eta beste ustetan baino asko zea gutxi izan dut. Aimar Olaizola, ezkerrez, ederki atzeratu du, ongi eutxi dio Patxi Ruizek. Oso gaizki horre, Ribultzaka. Botibole Ruiz. Jokoan deja da, iritsi eginda Lizarrako pilotaria. Larri gainean, eta Patxi Ruiz aire sartzeko etzen bat ere aproposa pilota hori, baina aurretik ere lan eginda zegoen, nekatuta. 4 eta 10, Aimarrek gero eta nabarmenago eusten dio bere eskuin beso horri. Hor sorburu inguru horretan du Orbana, eta sendatuta zegoela zioten. Ja, Orbana eginda zegoela, zikatriza itxita zegoela, eta bere ikarak gainditzea izango zuela lana, baina hori ez da egia. Aimarren besoa ez da sendatu. 4 eta 10. Gurutzatua Aimarren azken sake hau. Oizek eraman. Bole Azpatxi. Berriz ere bai. Aimar. Aukera ona du oso. Gurutzatu behintzat egin du. Horretan txari da orain ondoen. Eta Patxi Ruizi azte tantoa irten zaion. Nik ez dakit hil edo bizi horretaraxe joan ote den, baina Aimarrek egin izan balu, seguru esango genuen baietz. Baina Patxi Ruizek horretan ohiturarik ez du, suerte pixka bat ere izango zuen. Dana dala suerte handikin. Horti nahi tasitare horitea. Horrela irtetea dintzat. Ez dago hobeto egiterik. Hobeto irteterik dintzat ez. Pixka bat biurritu nahian, zabaldu nahian hasiko zen, baina hain ondo irtengo zitzaionik, berak ere zuen uste izango.
eta pelotan gati ez erreztu izan, baina aproposak, manoan horitzeko. Onak, egokiak. Oso onak, egokik. Egokiak. Erdilanak egin ditu Patxi Ruizek, 15 tanto jokatu ondoren 116 pilotaka daramatzate. Ez da harritzeko kopurua, ez? Baina batek gauzak azkar egin nahi dituenean pilotaka da asko ez izatea normala da. Aimarren aurpegian ezaguna kezka eta ezina. Atera du Patxik, Aimarrek oso ongi erantzun dio. Olaizola, txokora, arroegi, ederki ireki du Patxi Ruizek. Ordu aukera. Aimar eskuin boleaz, ikaragarriarekin. Eta uste dut kasu honetan ongi esana dela, ikaragarria. Berak ikara du eta beste hori ere alaxe eragiten digu. Duen lekuan mina izanik, hor goitik golpea tira beharra, gertalekioken gauzarik txarrena da. Zortzi tanturen aldea, Patxi Ruizentzat, gogoratu, 2-huts irabazten hasi dela Aimar. Hil edo bizi hasi da. Eta sake buelta aprobetxatuz, urrutitik ederki gurutzatutako bi gantxok eman dizkiote. Estrainiko bi tantuak. Baina gero, 10eraino joan da Patxi Ruiz, 10 eta hutseko partziala lortu du hor. Hor zortzi tantoz lehenbiziko aldiz hortxe aurreratu da, bigarrenez orain. Indartsua, eutxi Aimarrek, Ormabia Ruizek, heldu egin da Aimar. Ruiz, deja da arroegia, oso inozoa. Hori eraman nolabait, Aimarrek oso. 5 eta 12 eta lehenbiziko dejadak onak izan ditu Patxi Ruizek. Baina geroztik bere burua saldu ere egin du. Behin baino gehiagotan, azkenengo honetan esate baterako. Bai, aldin behin dejada ditia ondo zeo, baina tanto hontan gehitxo indizkik. Eta hori oso nabarmena. Gero iritsi eta ez hundik etzio egiten, baina oain gontan pasa intziok eta hau ez tek bolea oso garbi izan, Hartuta bota hildik pelota. Atxikia garbia izan da, baina tira, bi zangoak airean zituela, atzeraka erortzen ari zela eginez gero beti ulergarriagoa da, baina atxikia garbia izan da. Eta gero Aimarrek goxo, Patxi lurrean zegoela ikusita, neurrian arriskatuz, ederki utzi du txokoan. 5 eta 12. Orain arte ikusitakoak ikusita, gauzak oso zail ditu Aimarrek, baina Aimar da. Zaleek ez dute eutxitzen. Olaizola oiuka segitzen dute. Ez dago bakarrik Aimar. Eta deskuidoan egoera honetan partidari buelta eman eta irabaztea lortuko balu. Eseus. Elitzateke giro izango Zapo Herrian.
baina gauzak oso zail jarri zaizkio. Bina etenaldi eskatu dituzte. Pilotariek, lehen biziko biak Olaizolak, azken biak Patxi Ruizek. Egin apustu pilota zaleo. Onondik ere garaian zaudete. Olaizolaren sakea. Sakez ez du Antonik egin. Sake buelta aprobetxatuz, lehen biziko biak. Alde zain luze atera du, gaizkoa da. Eraman Patxi Ruizek. Biak botez orain. Oin gaizki ematen, bideo bizi batik. Lesio. Finalaren bila nintzen. Finala jogatzen ari deketa, deja da bain da. Deja da egiteko ere besoa fresko behar baita. 13-5. Asegartzeko enpresariak kexu ziren. Hiru pilotaririk garrantzitsuenak hilabete terdian geldirik dituztelako, hiru pilotaririk garrantzitsuenak, edo jenderik gehien mugitzen dutenak, Patxi Ruiz, Beloki eta Aimar Olaizola, eta beldur naiz gaur eskuin hori nola behartzen ari den ikusita, beste puska baterako ez ote den lesionatuta eta geldirik izango Aimar. Eta aurtengo txapelketan izan den beste pilotari handi bat, handienetako bat, ondoan du Iñigo. Rubén Beloki. Bueno, Rubén, una pena lo que está pasando, ¿no? Hombre, para el espectáculo sí, la verdad, porque pues bueno, estamos viendo a Aimar que no está jugando bien porque no ha entrenado apenas y el brazo lo tiene yo creo que bastante mal. Y bueno, se está viendo que Patxi está bien y que está llevando el partido cómodamente. Tú ya sabes lo que es jugar contra Aimar en estas condiciones, pero en aquel caso fue diferente. Estaba muy avanzado el partido y no como hoy. Sí, es que no es lo mismo empezar de 0-0. El 0-0 es prácticamente imposible. Una cosa es ya que te pase a última hora del partido, que puede pasar cualquier cosa y así es muy difícil. ¿Alguna opción tiene Aimar? Que Patxi haga un desastre de aquí para adelante, otra opción no tiene. Creo que esto, Rubén. Burlatako pilotariaren iritzia izan da hori. Txokoan Ñakua, errazegi, tantoa beretzat izan da, baina ez zait asko gustatu azken jokaldi hori. Eta Aimarre beste unetan buru, gainetik pasatzen pelotak behare, gaizki iritsi, ezkarrez iritsi gainea, eta galdu. Orain arteko alderik handiena, 9 tanturen aldea. Dejada oso garbia izan da. Beste etenaldi bat, Olaizolak eskatua. Eserre Goizutarra. Eginalak egin ditu Aimarrek. Orain aldageletara doa gainera. Eginalak egin ditu Aimarrek. Aurtengo txapelketa honetan bere aukera guztiak baliatzeko. Finala jokatu nahi izan du. Medikuek agindutako guztia zintzo demonioa egin du. 11 joan etorri egin behar izan du Goizutatik Gasteiza. Etxean ere behin eta berriz izotza jarri. Sorburuan eginalaren faltarik ez du izan, baina
lesio larriek denbora behar izaten dute. Eta Aimarren honek ez du behar adina denbora izan. Inigo Simon medikoarekin iztetan ari dela ikusi dugu hor barruan Aimar, solasean ari dira, eta ez dakigu bukatuko duen Aimarrek, bertan behera utziko duen partidua, egean hile ezinezkoa duela ikusita, Euskal Loza egingo duen. Nik uste jarraituko duela. Hau finala da. Final triste bat. Eta bai, final tristea. Triste bat, ikusieten tristenetakoa. Guk hemen bi makinatan izan dugu, beste lokatu dati, beste erabaki o beste iritziatik izan dati, baina pelotari ate finala jogatzea hola txok bat. Hoi garbi zeukeanik. Eta galdera asko zeok. Bihar galde asko ikiko zeok bai enpresai. Oain arte bezala pentsatzen pelota zalei mundu guzti. Baina nik uste enpresario bagarri pentsatu, be enpresako bagarri pentsatuko duela. Pelota jaten lesionatuta. De hecho defentze daukela. Eta edo zein egoeratan irten daitekeela, berak irten daitekeela pentsatzen baldin badu. Hori nik uste oso grabea denetzat. Edo bestela zale itxu-itxuek. Oso grabea gola pentsatzen. Sakea Ruizek, txistu hauek beretzat ez aldir izango dintzat. Eraman Olaizolak. Ez du baktere gozatu, Luizarrego pilotariak. Bultzak Aimar. Patxi Ruiz ere horren gozaka izabil. Besotakoan irekitzen hasi da urrutitik. Bolea. Olaizola, aztertu gintzaia. Berak ere besokakoan ireki egin nahi zuen urruntzen, baina urrunetik ere badaki Aimarrek jokaldi hori ongi egiten. Zuzenean tanto egin ez da ere behintzat aurkaria estuasunean jartzen, baina kolpea saietxetik tiratzeko prest zegoen eta ezker hormen sartu zaio. Pelota izan arren, Patxi Ruiz ez zegoen gustora, tantoa berak egin baldin badu ere, saskira jo eta beste pelota bat ateratzeko asmoa du. Mukuru beteta Donostiako Atano hirugarrena. Eta pilota zaleen artean, ala moduzko aurpegiak. Emozio handikorik ez. Aldea gero eta handiagoa, zuloa gero eta sakonagoa, 10 tanto zaurretik Patxi Ruiz, 15 eta 5, eta sakea bere esku. Biurria oso, ez da iritsi. Ezker Orman sartu behar zuela uste izan dut, ez da sartu, lehenago joa izan du Aimarrek, baina konfiantzari gabe. 16 eta 5.
Sakez egindakoak 3 Patxi Ruizek. Indar ikaragarrian atera du ezker ormatu dirten zaio, baina ez ineutsi. 17-5. Tamar reuni dirua hasieran Olaizolaren alde. Landa artekariak esan digu ez dela dirua askori jokatu aurretik. Apustu zale fuerte horiek bintzat itxarotea nahiago izan dutela. Aimarren eskuina nola zegoen ikusi arte itxarotea. Baina favorito garbia zemintzat Aimar Olaizolan, eta begira nola doazen gauzak. Hau ere bihurria da oso, eta hori ere erantzunik gabe geratu da. Azken hirurak Sakez egin ditu Patxi Ruizek. Aimar Olaizola eztarria bustitzera, Asierren esanak entzutera, ia partida amaitu behar dauka. Patxi Ruizi ontara ezkero ezin dio ukatu, ezin dio eragotzi 22 iristeko ohorerik. Eta sufrimendua sufrimentu, goizutarrak kantxan segituko du. Sakeak 18, errestuak esperantza. Beste bat. Azken laurak Sakez. Laurak gurutzatuak eta ezkerrera joan zaizkionak, baina Aimarrentzat atzeneko haue sakea eramateko ona hauen, baina behar partidutu kanpoa zer. Eta Aimar pilotari ikerragarria da eta egoera zailei aurre egiten dakiena, baina hau ere ezur haragizkoa. Patxi Ruiz. Azpitik asko arriskatuta. Eraman Aimarrek. Ruizen eskuinka da, buruzden. Hogei eta 5. Eta nola alda daitezkeen gauzak, Oskar Lasaren aurkako partidan galtzeko arrisku ikaragarria izan zuen Patxi Ruizek. Eta 11-1 joan zen galtzen. Karambola handik pasagar izan dizkide, finale iristeko. Eta finalera iristeko, bai, milagroak egin behar izan ditu. Eta eskas partida askotan aritu da. Eta Barriolaren aurkako tartetxo hartan, 8-tik 20 bitarteko hartan erakutsi zuen zen maila eman dezakeen. Eta gaur eman dezakeenera hurbildu ere egin gabe 25 irabazten ari da. Atzera, Aimarrek, Eraman, Ormabikoa, iritsi egingo da Aimar. Bolea Patxi Ruizek. Ezin Aimarrek. Gozatu gabea bat ere, boleaz nolabait jaso. Eutsi Aimarrek, sufritzen goizutarra. Orain bai, orain eman dio galanta, buruz gain eta errebotera. 21-5, eta orain altxa du. Besoa lehen biziko aldiz, Patxi Ruizek. Orain erakutsi du lehen da biziko aldiz. Txapela buruan
ikusten hasia dela. Aimarrek beste etenaldi bat eskatu du. Tanto honetan ere sufritu du. Iritsi eta ezintzio pasa, eta orduan ez dit beina apurotan jartzen, ez dit behartzen, baina hala eta guztiz ere Patxi Ruiz berea gaur ondo iken nahi dut, eta hasierat ikusiek, gaur jokatzeko zola eta jokatu indik, baina Aimarre ikusiek garbi lesionatuta daula, ez daula sendaduta, oso gaizki daula. Sendaduta ez, erik esango oso gaizki daula. Sendatzeko asko falta zaio. Eta ez zehala kondizioetan finala jokatzeko. Bueno, eta hemen abamenean Miguel Gallastegi daukat. Bueno, Miguel, final kaskarra ikusi dugu. Pues niretzako ikidugu egin da pelota isa. Niretzako ezeman jokatu gara partidu da moduan. Hoizera penaltxea, neri pena emote ez da. Pelota izen, pena emote ez da. Holan kantxa urtetzea, beran kateko itxao pelota egin. Hala ere denek uste genuen hobeto egongo zela Aimar. Bai, baina nik izaten noan, hainbeste denpoan jokatu berik, ezilik gara ondo egon. Da horretan gorrek egizei egun dian gehiago, da ez para ondo, ez jokatu. Eskarrik asko Miguel Gallastegi, adierazgarriak txapeldun handi izan dakoaren hitzak, ez zutela partidu hau jokatu behar, ikuste gehienak ere ados gaudela, eta agintariek, antolatzaileek, ondorioak atera beharko dituzte aurtengoan zer gertatu den ikusita. Miguel Gallastegi buruz buru 3 aldiz txapeldun izana, beste final bat jokatzeari uko egin zion diru kontuetan enpresarioekin, garai hartako enpresaburuekin akordio batera iritsi ez delako, desadostasunengatik. 3 txapel, bakarren batek esango du, beste batzuen gandik urruti geratu goi, baina hala ere Miguel Gallastegi pilotari historikoa izan da. Eta partidu historiko asko jokatutakoa, bikoteen kontra, beste lagun batekin hirukote handien kontra. Eta lehenbiziko txapela buruan jantziko duena, okerri karagarririk gertatzen ez baldin da, Patxi Ruiz izango da. Hauxe, Lizarrako pilotariaren azken sakea, ezkerparet askorekin atera du, eraman Aimarrek. Esku bat ere gozatu Ruizek. Bila doa Aimar, ez du beharrik izan. Patxi berak ez du bat ere gozatu, eta Aimarrek bultzaka, baina ongi atzeratu du, eta gainera ezker hormari itxatsita jarri du pilota. 6:21. Ofensua. Azken pilota kada hori. Olaizola bigarrena. Bolea. Iritsi egin da Patxi Ruiz. Gero txapapean geratu da ordea eta denborarik ez duena. Irrist egin duela edo adierazten ari da. Zazpigarrena Aimarrentzat. Gero zango trabatu egin da, ez da irrist egin duen edo bestelako deskoordinazioaren bat izan duen. Koskari bintzat ez dago lurrean. Aimar Olaizola.
Deja da txapara, Patxi Ruiz txapeldun. Lurrera bota du bere burua, lurrean etzan da Patxi Ruiz. Bere pozari nolabait irten bidea eman beharreta. 22 eta 7 irabazi du Aimar Olaizolak esku altxa eta bere jarraitzaileak eskertu ditu. Orain bi pilotariak aldakeletara datu. Aurki igo beharko dute. Enhorabuena, Patxi. Podiumera aurrera Iñigo. Enhorabuena. Ha merecido la pena esperar. Sí, la verdad que una alegría terrible, ¿no? Esperar tanto y lo que he sufrido ahora. Ganar este triunfo, pues para mí mucha alegría, ¿no? Bueno, el primer tanto ha sido clave porque Aimar ha demostrado la intención que traía. ¿Qué has pensado en ese momento? ¿Que te trataba de confundir un poquito o que tenía la mano mal? Bueno, no sé, ha empezado sacando y arriesgando, ¿no? Y bueno, luego parece ser que se ha encontrado un poco mejor. He intentado pelotar, pero yo creo que le he quitado el aire, he gozado y eso, y me ha salido bien la cosa. En ese sentido, la victoria... Sí, bueno, 22-7 o eso. La verdad que he jugado yo otro partido muy serio, ¿no? Y bueno, Aimar igual no está en plenas condiciones, ¿no? Pero la verdad que he jugado yo muy serio, me han salido las cosas bien. Y ahí está, ¿no? Aimar se quedó solo con una mano también en el partido que jugasteis en Vitoria y quizá aquello sirvió de lección. Habrás dicho, otra vez no me va a pasar lo mismo. Sí, todos los partidos cambian, ¿no? Aquel partido para mí estaba olvidado completamente, fue un partido muy raro. Son partidos que salen así y yo salí muy nervioso. Y hoy he salido pues con mucha rabia, ¿no? Por todas las cosas que han pasado. Y yo creo que he estado muy a gusto. Dedicado a Lizarra, Estella, ¿no? Ahí arriba. Bueno, dedicado a todos, ¿no? A todos, Camilo de Garde también, de la casa. Y en especial a un primo mío que murió la semana pasada. Va todo por él y por todos los amigos que han venido y todos los que me apoyan. Pozarren, Patxi Ruiz, txapela Donostia hirugarrena pelotalekuan irabazi eta gero, Lizarratik etorri den jente guztiari, ingurotako herrietako jendeari ere bai, eta batik bat lehenko astean entzitzaion lehen oso bati eskaini nahi izan dizkio. Iñigo Aiestaranek eginiko galderei erantzun die Patxi Ruizek, mikroa azkar sartzen duten kazetariak badira hor. Urtean zehar pilotalekuetara oso maiz etortzen ez direnak ere, baina gaur azaldu dira. Bizkor gainera. Eta Josean 22 eta 7 eta nik une honetan gogoz esan dezakedan gauza bakarra eskerrak bukatu dena. Azteko murko txapelketa izan den bukaera behintzat. Ikuste hoen diseinuare oso arriskutsu zela, suerte txarra izan dek eta gero gauzek niretzat oso gaizkin ditu. Oso gaizkin ditu eta gainera hildien deklarazio batzuk, enpresetatatik izan dan, bati bat segartzetik. Nik etzik bi hartzen esan guen, gaurko ikusita. Bueno, galdera asko dago, erantzunen zain egon beharko dugu. Tamara Bujandaren zat, gaurko 600 euroak. Tamara, laizkar izango dituzu Iruñean, zorionak. Eta zorionak bereziki Patxi Ruizi. Aurki izango du txapela buruan. Aimarrak ere irriño lotxatia egiten du. Ez da gustora izango. Baina pilotazalen txaloei erantzun die, goizutarrak ere. Txapeldun ordeak eskua goian du. Kostata irabazitako trofeo hori jasotzeko. Txapeldunak haundixiagoa, merezi bezala. Eta orain txapeldunak txapela eskatzen duenez. Bere alaxe ezarriko diote Patxi Ruizi. González de Txabarri, Gipuzkoako aldun nagusia ezarri dio. Hortxe duzue txapeldun berria, 23 urte. Gazterik debutatua. Aspaldi hasi ziren pilotazaleak eta teknikoak Mutinonen doainei erreparatzen eta azkenean 23 urterekin oso gazterik txapela buruan du Patxi Ruizek. Baina lehen bere hitzak entzun ditugu, orain ea galtzailea harrapatzeko modurik duen. Aurrera Aimarrekin Iñigo. Bueno, Aimar, partiduko lehen dabiziko tantoan ikusi dugu zer gertatu den eta horrek zer esan ez zuen hasi aurretik bildurrez etorri zarela edo minez edo...
Ez, bitarte, nahiko ongi etorri naiz, eta gaina berotzen ongi aurkitu naiz, ez, bino, lehenbiziko tantotik gaina, berotzen esake bat obestintxu, bino, lehenbiziko sake induanen zeitu, nabaritu berriz, Baina handi horra bururi buelta ematen hasi nahi jazertigan lehen haimaz denba horren geizki basata gero berriz goain lehenbiziko tanto nola jartzea, bururi buelta bila emantzit eta gero ikusten nun ez zinula gaina patxire zorion du barra da, zerti bera oso partio nahi du, eta demostratu zerbait egatik gelditu dela txapendun, ez, baina nik nire aldetik bintza, galdutian aparte, kriston disgusto horrega dian gehin, ez, zertigan berriz lehenko gauze berdina nabaritu, eta euskulo goain ze pasako, ez. Pelokeria eskubakarrarekin irabazi zenion, gauza bera gertatzen ari zen Patxi Ruizen kontra, baina gaur hasieratik ezinezkoa zen. Ez, Garbido, lehen hori, suerte egin ditun bat anto batzuk, ez, baina Garbido hasieratik gola esita, baina ezinezko liraz, ez gaina gaur Patxi jokatu duen bezala, guandik eta zailo ez, eta nik uste, hola bintzat oso zaila dela, eta lehen osan dugu bezala, gero bururi, buelta bila ematen hasi nahi zertik esantzia den, berriz hau txizkero, oso peligroso izango zela ez, eta gero lehenbiziko tantotik berriz hori, nahiko geizki basaut, ez? Zaretu pensatu partidua ustea, gehiagiz behartzearen? Ez, baina niretzako ere, lehen hori, igual hori indut, geizki ez egitez, baina niretzako kriston ilusioa, lehenbiziko finala hundia eta askotan ilusio eta indarra gehiago ematen dizuz, baina Garbi ikusi naizte ilusioa hundik izan eta naizta saiatu ezin dela hola, ez? Zer egingo duzu, sendatu arte frontoietatik urruti bile eta sendatutakoan etorri. Bai, Garbi, guain ikusi beharko da, berba bihartaz esaten diaten, eta ikusi beharko da, berba zer duan, ez, baina guain Garbi daukit, ongi jarri arte, eskola jokatuko ez zerti lehen hori ikusten nuen, eta esaten nintzen, nahiko denbo justu izan du nula, ez, eta beldur bizko banaguin, eta Garbi ikusi jol goizegi izan dela, ez, eta guain zeuru, hemendik horrea ikusi lehenbizi zer duen, eta gero ongi sendatu arte saio honez. Eskerrik asko, zorionak galtzen jakiteagatik. Aimar Olaizola, zorionak eman dizkio Patxi Ruizi egin duen partiduagatik, eta aipatu duena argi eta garbi utzi du, lehengora itzuli dela, eta berriz ere lehengo konberiak izango ditula denbora puska batean. Aimar Olaizolaren hitzak entzun ditugu, tira, berak ondorio batzuk atera ditu behintzat. Nik bere jokabidea, berak esandako bi hitzetan arrazoitzen dut edo nolabait ulertzen hasita ulertzen dut. Finala joakatzeko kriston ilusioa esan du, eta hortxe dago, mutilaren lehenbiziko finala, hainbeste amets egin da gero finalera iritsi, eta mutilak kriston ilusioa izatea eta jokatu nahi izatea normala da. Baina, batek ilusioa izateak ez du esan nahi, derrigorrez jokatzen utzi behar zaionik, horretarako daude buruak, horretarako daude agintariak, horretarako dago enpresen liga bat, eta nik uste Aimarrek bere ondorioak atera dituela, esan du urrengoan lehendabizi ondo sendatu beharko duela kantxare irteteko, tira, behintzat horretarako balio izan baldin badio, gaitzerdi da, baina berak bakarrik ez ditu ondorioak atera behar, baita beste askok ere. Tira, Aimarren adierazpenak berak ere esan du, hobeto zegoela uste zuela, nik behintzat asko hobeto dengo zela, espero nuen. Baina lehenbiziko sakean somatu duela zerbait, lehenbiziko pilotaka da, partidako lehenbiziko pilotaka da somatu duela, eta marka daba. Hemen ikusten duzu, sekulako jende pila daukagu inguruan, gure lankideak ari dira, hemen bidea isten eta inor kamara tartean sarreztakigun. Baina, jende tematia badago gero, Ikus dezagun ze datu utzi dizkigun gaurko partidak estatistikei dagokienez. Olaizolak egindako tantoak lau, galdutakoak lau, Patxi Ruizek 18 egin eta 3 galdu. Bai, Inigo, aurrera. Bueno, Inigo Simón, médico hemen daukagu. Bueno, Inigo, no sé si se puede hacer una primera valoración de lo que tiene Aimar, que es lo que ha tenido antes y todo igual. Bueno, él me ha dicho a los primeros tantos que ha notado un pinchazo, más un gesto de que ha notado un pinchazo, y ahora habrá que ver si ha sido que se le ha recaído, se le ha vuelto a abrir la cicatriz, o ha sido la propia cicatriz la que le ha dado un pinchazo y ha sido la que le ha hecho sentir dolor. Yo creo que una vez eso ya se ha ido del partido y ya no ha querido saber mucho más, ¿no? Por el dolor que tenía. Al igual que a él, a ti también el mundo se te ha venido encima cuando ha hecho ese gesto, ¿no? Pues hombre, no son los mejores momentos, no, para ver, pero bueno, habrá que ver un poco qué es lo que tiene, planificar el verano, en fin, y pensar ya en adelante, a ver qué es lo que puede ocurrir. Supongo que al igual que los organizadores, tú también y los médicos tendréis que pensar qué ha pasado en este campeonato y vosotros para guardar vuestra compostura también, para que nadie pueda decir nadie de los médicos, ¿no? Pues bueno, nosotros pensábamos que la herida estaba cerrada y que el partido iba a ser un partido normal, a que ganara cualquiera de los dos, pero desde el principio se ha visto casi una recaída o que la cicatriz ha estirado o alguna cosa habrá que ha hecho que le haya producido el dolor y que haya acabado así la cosa. Bueno, pues que se recupere cuando te. Venga, vamos.
Inigo Simon, dudarik ez buru hauste ikaragarriak eman dizkiola urtengo txapelketak, eta buru hauste horiek, Aimarren lesioak eragindakoak izango direla, berak ere izango zituen presioak, ez dago zalantzarik, baina berak ere atera beharko ditu ondorioak, Bai, esan ditu hitze politia ditu, baino prueba batin bare eta entrenamentu fuerte batin bare, eta ikusi bare behar bezala nola daun. Baina nik lehen esan dauna, nik uste nien asko zobeto zeula, nik pentsatzen nola hongo zanik. Nik uste nien, bai, eunetik eunetzeko gote, baina ia golpeatia guztiola, eta frontoia ateatako nire ikaroik aztuko zitula, eta partiduko presiokin da tensiokin, eta beste erabaten gozala. Baina... Eta garbi zego, Josean, aurretik berak esan ziduk, pomadak eman behar zizkiotela, reflex bota behar ziotela, seguru masajeak eraman dizkiotela, hainbeste gauza kalkulatu eta hainbeste neurri hartu aurretik, eta lehen da biziko sakean lesionatu baldin bada, horrek esan nahi dik, oso urruti zegoela oraindik ere, behar bezala sendatzetik. Dudipare. Eta hurbil egon balitz gainera, egin duen entrenamentua baino, askoz ere serioagoa eta besoa gehiago bortxatuko zuela. Bai, aurrena bentzaniko zehatzen dit. Kulpe ematezu bat, liga profesionala eta enpresa di, entrenamentua on batzuk ez ziteatik eta ez ikusteatik pelotari nola zea hon, ez behartzeatik. Gainera beste zenbait kasutan egin baitituzte alako aprobak, esate baterako Pablo Berasaluzek Belokirekin final aurrekoetara iritsi eta jokatzerik ez zuen izan, eta proba handi eta estu bat egitera behartu zutelako, eta proba hura gainditu ez zuenez, gero kokak jokatu zuen. Kasu honetan berriz, alako baldintzarik ez da izan, alako exigenziarik ez da izan, eta garbi dago pilotari batek 180an jokatu dezakela finalen bat. Eta asko jokatu izango dira, seguru, eta gu enteratu ere egin gabe ere bai. Baina 130an ezin da jokatu. Ez apustuzaleekin, ez artekaririk gabe, inola ezin da jokatu. Eta Aimarri ilusioak behar bada bere burua pixka bat engainarazi dio, utzi behar etziotenek utzi egin diote, eta azkenean txapelketa tristea baino tristeagoa izan dugu, eta azken asteetan esaten ari ginen, ea behintzat final handi batek orain arteko tristura guztiak ahantzi arazten dizkigun, baina bai zera, oraindik ere tristura sakonagoa, eta aurtengo txapelketa benetan gogoangarria izango da, baina beste gauza batzuengatik. Benetan txapelketa tristea, final tristea, eta Josean, askotan bezala hurrengoaren itxaropenetan geratu beharko diagu. Nik uste hemen golpeetatik ikasten duk, eta aurtengo golpea ikaragarria izan duk enpresentzat, eta enpresen ligarentzat, eta kolpe honetatik ondorioak aterako dituztela, nik badiat fede hori behintzat, eta hurrengo urterako araudia zehatz jarri eta zehatz bete egingo dutela bingoz. Liga lan nahirik behintzat, Liga lan nahirikek eta, nik baguela uste, urtengo honekin esperientzia hundi duela. Eta guk eskarra, guk esan daune, guk bakarrik izango izuan esan dauna. Pelotaiat lesionatuta, atatzek ez dagoela, gaien zen enpresatik eta horrin guru itatik, denak esaten haitu dituk, pelotaiatik lesionatuta jokatu nahi balin badago, ez daula esatek. Etzio gateatzeik, Aimarrek gaizkin dik zeon bezala jokatzea da. Bere burua engainarazi, hori egin dio ilusio, kriston ilusio horrek, eta azkenean ikusi da, bere buruari ohore gutxi eman diola hainbeste sufrimendu eta ahaleginek. Besterik ez, pilotazaleok, ilusioz bete eta etorri gara, baina etxita eta buru makur esango dizuegu, agur, baina hori bai, eskerrak eman nahi izkizuegu berriz ere, beste hainbat eta hainbat alditan bezala, gaur pilotaren urteko egunik handiena behartzuen honetan berriz ere gurekin bat egin duzuelako. Mila esker eta hurrengora arte.